beti gertatzen da, gaztetxoi zuzenduta dago bereziki, baina edonork irakurtzeko moduko lana da dudarik gabe. Hala ere, protagonista 17 urteko neskato da, eta gaia zuzena da, anorexiari buruz hitz egiten digu, gaur egun eta gaztetxoen artean eta bereziki nesken artean, eta mutilen artean ere zabaltzen ari da, ugaltzen eta zabaltzen ari da gaitz honi buruz hitz egiten da anorexiaz, eta naiz eta oraindik ere isilian edo gordetzen dana askotan, eta berak Teresa kasu honetan gai honi heldu nahi izan dio. Eta, Teresa Carlo tartean egon da, ez da harritzekoa antzerkilan bat izate, aurkeztu diguten bezala, bera antzerki zuzendaria da, irakaslea, gidoilaria, aktorea, edo aktoresa, jazaratzen agona esatezan, aktorea horrein ez da, eta liburu, badakit aldatut ez dagoela baino, eta antzerki liburuen egilea ere bai, beraz ez da harritzekoa antzerki lan baten aurrean egotea. Gaia esan, modu gordinean eta zuzenean aurkezten du Teresak, ez? Gaia gogorra da eta berak gaiari gogortasunik ez dio kentzen, hala ere ez da gordinkerietan ez da sartzen, eta umore puntu bat ere umore garratza egia esan, ez da bate umore suabea. Eta bakarrizketa bat da, edo monologo bat. Alde horretatik, apaingarri gutxi ditu hizkuntzak berak, hizkuntza oso zuzena da, oso funtseskoa da, eta oso punta zorrotzez idatzita dago. Esangarrekoak itzuli gurerik buelta askorik eman gabe adierazten ditu. Eta, nik uste hori besteak beste Teresaren estiloaren ezaugarrietako bada, ezta? Eta, berea kontatu digu, baina hitzaurre polit bat ere gaur liburuak, pixka bat gai honetan nola sartu zen eta ze adierazi nahi izan duen kontatzen du. Eta, berak esperientzia hori gertutik behin ezagutzea tokatu zitzaion, eta geroztik nonbait buruan gelditu zitzaion, eta nerabei buruz ere zerbait idatzen nahi zuela, eta bi gaiak lotu zituen. Hala ere, kontatuko dugu, asko dokumentatu da, informatu da, eta nik uste eta azkenean lan literarion bat egiteaz gain, esperientziatik oso hurbil dago eta oso modu sinesgarrian idazten du. Eta itzulpenari buruz esan, oso lan hona egin duela Mitxelek, besteak beste, Teresak oso hizkuntza zuzena erabiltzen du, baina soia, baina aldi berez ñabarduraz betetakoa, eta Mitxelek guztiak jaso izan ditu itzulpenean, eta beste erronka txiki bat bazeukan, eta da, nerabeek erabiltzen duten kaleka hizkuntza horretara testu biltzea, eta hori ere zenbat esangodekin eta hizkuntza estilo jakin batekin lortu du eta oso gertukoa egiten da, oso hizkuntza freskoa eta